Mila esker guztiei etortzeagatik, atxaldeon. Hementxe gaude, zuzen ere, glosaren mundo, zer iraztortzaren antologia hau aurkezteko, edo behintzat antologiaren gakoak zuengana helarazteko. Bera, esango nuke euskal poesian dagoen, bizirik dagoen egile garrantzitsuenetakoa da. Ibilbide oso luzekoa, laburtze aldera esango nuke hori, ez? 80an argitaratu zuen bere lehenengo liburua, artean 19 urte zituela, Gabeziak, Krisello argitaletxearekin, dagoeneko existitzen ez den argitaletxe batekin, eta glosaren mundu honetan bildu ditu nolabait liburuarekin hasi, Gabeziakin hasi, eta azken aldiraino, 2025eraino idatzi dituen poemak, poemoien hautaketa bat. Liburuan 5 atal daude, eta batez ere bere azken lanetako poemak nagusi dira, mundua betetzen zenuten eta txoriak dira 9, biak ere gaztelerara itzuliak. Orduan, hasteko galdetu nahi nioketereri, enbeste denbora pasata gero, ja pixkat adinak eta ibilbideak ematen duen eskarmentuarekin, momentu honetan 19 urteko, orduko Teresita, esaten zizuten hartuan, ordukoarekin topo egingo bazenu, nolabait ze aholku emango zenioke edo ze esango zenioke, eta era berean, zer uste duzu, esango zizukela berak, zure nolabait ibilbidea ikusita, zure poesia irakurrita, ze esango zizuke zure lehengo zuarek, oraingoari? Alde batetik nik esango nioke urte batzu pasa dira, eta Bergarako idazle eskolan ere urte batzuk eman ditut, eta esango nioke badazpada idazten hasteko. Ez erreztago asmatu gabe, baina dena ere ez dago asmatuta. Eta batez ere esango nioke hastekoan ez beldurtzeko. Eta gero, ark zer esaten didan, neskarrek zer esaten didan, ez noski nuela espero ez ibilbide hau eta ez beste bat. Gutxi gora bera, banekien zer ikasi nahi non, hasiera hartan kazetaritza, baina gero filologia ikasten ari nintzela atera zen Gabeziak liburua, eta, estimatzen diot argitaratzeko adorea edukitzea adin hartan, kostatuta argitaratu zen liburua, zatio, garai hartan baita ere argitaletxeak, urte askotan bezala, bazuten bere ingurune bat, bere jende mota bat, argitaratzen zona, eta beste, eta nik enon inor ezagutzen, eta hantxe, agertu nintzen da, urte pare bat pasata gero, argitaratu zen. Beraz, nik poema hauek 17 urte, 18 urte bitarte idatzitakoa ziren. Eta, igual baita ere estimatuko nion, azalean neuzkan sentimentu haiek azaleratzeko adorea eta lotxa eza izatea. Zeren eta gogora dezagun garai hartan, 1980ko garai hartan, ni baino 5 o 6 urte zituzten guztiek, Euskal Herria ez ezik mundu aldatu nahi zutela, gure inguruan zeuden hitz arruntenak zirela bat azaro arazoa, nik ulertzera kostatu zitzaidan, ez zala azaroa arazoa zala, eta makro egiturak, eta abertzaletasuna, eta independentzia, eta komunismoa, eta, bazien pixuzko gizon eta emakume batzuk. Eta ni berriz, nire mundua neukan, eta nire munduarekin, ez dakiz zergatik, baina enitzen lotxatu. Eta orduan, ez lotxatu izana estimatzen diot, zeren eta lotxa ez da behin galtzen, eta ikara ere ez. Garai hartan gainera, zango genuke, 78koa dela Bernard Batxagaren Etiopia, eragin handia izan zuen liburua, eta neurri handi batean oso berritzaile izan zena, gero
badakigun bezala, Ruper Ordorikak handik hartu zituen hainbat poema, kantu bihurtu zituen bere lehenengo diskoetan, beraien gandik nahiko hurbil zebilen Joseba Sarrirendiak ere 81 zure baino urte bete geroago publikatu zuen izkiriaturik barkatu izuen Gordelekoetan barrena poema liburua, eta nolabait, ez nik esango nuke, eta liburuan ere aipatzen duzu, Marina Etzbetailebak aipatzen zuen 3. espazio, eta esango nuke, neurri handi batean, Atxagaren proposamena ikusita eta Sarrirendiaren ikusita, zurea nolabait 3. espazio bat zela, agian gogoetara eta esango nuke, sentikortasun berezi batera lerratua, eta beste, noski agian beste joera eta zea batzuk egongo ziren, baina, niretzat, pentsat, garai hori ikusita, nahiko garrantzitsuak iruditzen zaizkit liburu hauek, eta bain zuzen ere hirurek proposamen ezberdin bat egiten dute, eta zureak kasu honetan, gogoetaren bideari ekin zion, edo esango nuke, pixkat poesia eta pentsamendu uztartu zituen, eta gero egia da, batez ere azken liburuetan, gogoetak eta pixkat zure buruarekin elkarrizketak garrantzi handi hartu duela, pixkat nola ikustezu batetik garai hura, poesiari dagokionez, eta pixkat referente hauekin lotuta, eta gero pixkat zeure burua ere, nolabait, zure poesiaren oinarriak zeintzu ziren ikusita. Bai, beira, ni zaldibikoa naiz eta beti eskolan erderaz ikasten gendun. Ez gendun euskeraz ikasten. Eta bapatean nola txistu ikasten hasi nintzenean eta euskal kulturaz jabetu nintzenean, eta nerez, ez nahi dute, nerez. Konturatu nintzen, nire herritik desterratua bizi nintzela, ez nuela jasotzen euskal kultura, beste ikasketak jasotzen nuen tokian, eta berriz nire kulturan eta etxean eta hizkuntzak eta pentsamentuak eta, ez zirela agertzen, ez erdal mundu hortan, ikasten nuen erdal mundu hortan, haik eta euskal filologia ikasten hasi nintzen arte, baina ez da inguruko literaturan da ere. Hau da, ahozkotasuna, nolabait, garai hartan pixkat, puntu batetik, gainditu ere egin beharra zegoen, euskera batua zegoelako, egi da, adibidez, Bernardo Atxaga beti izan dela oso erreferente ona herri hizkuntza eta kulturarekiko, baina ikusten nun hor zegoela nire esparru bat, ahozkotasuna gortzen zuena, baitere, danak oso gauze importantetaz idazten zutela. Dana zan importantea, askatasuna, norberarena, surrealismoa, beste, eta nik bik bati idazten nion, paperontzi bati idazten nion, beste gauza batzuk idazten nituen. Da pentsatzen nun, hor ere, zegoela lurtarrago izate bat, ezta? Eta gero, izateko, ni Bernardo Atxaga eta Sarrirena eta handik 5-6 urtera iritsi nintzen. Bitartean adibidez, gogoan dut, eta aipatu nahi dut, Joseba Zuleikaren Adanen poema amaigabea, Kreseiluk argitaratu zuena, eta horregatik irakurri nuen gaina, eta han ere bazegoen pentsamentua, poesia liburu hartan ere, eta baita ere, Xaberriterenean, eta barrez. Eta nire kirakoak, nire kideak ziren Josu Landa bat, adibidez, edo Juan Luis Otamendi, Jose Luis Otamendi, eta gu ginen pixkat, beste kira bat, eta baita ere Jon Iñaki Lasa, han bazan baita ere Ustela izeneko argitaletxea, eta ni geroia Pamiela bidetik eta hasi nintzen, eta beti egin dut nire bide bat. Asko irakurri dut, batez ere enekielako nola adierazi ikusten nuna. Orduan beti bila ibili naiz beste poeta batzuekin eta beste referente batzuekin. Eta zuk esaten duzun bezala nire gabeziak bertan ere, badago gabeziak konzeptua bera, baina badira poema asko ere, horietako bat ikara adibidez, edo beste bat homo faber, edo gizon individuala, edo durales, katzilu bat hausten dana, badirudi durales bat haustea ezinezkoa dela, zeren eta gerrarako sortutako ontzia dira, baina
hautsi nintzen ura ere, eta hortik sortutako olako pentsamentu batzuk, ez? Eta uste beti gorde detela egunerokoaz arduratzea idazten dudanean. Ez dakit hori zen, espero zen duna, baina. Nahi badezu, aipatu ezun poemaren nahi badezu, irakurri. Nahi badezu irakurriko dut, Ikara da poema. Kasu honetan liburu honen hasieran agertzen da. Eta, bueno, gerora ere ikararen gaia beti izan dut, ez? Baina, bapaten alako baten kontuatu nintzen, ez den ere ikara bakarrik, badago lurrikara ere, bada. Ordan, ikara bada azkenean, otzikara ere badago. Ikara bada mugimendu bat, ez? Ez dena bakarrik gizakiena. Eta orduan, 18 urtekin hau idatzi nuen, eta Amaia Zubiriak kantatu zuen. Eta hori niretzako izan zen baita ere, esan zidanean unekin zintzen Amaia Zubiria ezagutze du naizea, baina hori esan zidanean geratu nintzen nola miratuta. Ikara da, egun sentiaz beldur izan, eta eguzkiaren argia eskuetan itxona izatea. Izotzari beldur izan, eta haize guztia biriketara sar. Lokatzaren aho beltzaz beldur izan, eta munduko orguzia inbutu zuri batean sar nahi izatea. Hori da, garai arteko poema bat adibidez. Baina adin idatzita, ez? Bai, eta... Ez da denolako... Bai, eta batez ere zuzendu nahi zidaten beti sartu hori zala. Baina sar zan tensio bat netzako, ez? Eta nahi sartu jartzea. Eta kostatzat jarraitzea. Bueno, zure poetikari buruz Alga argitaletxean aldizkarian idatzitako artikulu batean, Felipe Juaristik zure poetikaren hainbat ezaugarri nabarmentzen ditu, hain zuzen ere 9, zure azken liburuko txoriko kopuru bera, eta horiek dira harmonia, argitasuna, zehaztasuna, arreta, energia, berotasuna, emozioa, garapena eta iraunkortasuna. Eta araberea, Juaristik dio, poetak bere garaia ezagutu eta bertan bizi dela, baita aurrekoan eta ondorengoan ere, etorkizunerako bidea aurkitu nahian. Antologia hainsten duen 5. ataleko poema batean, honela diozuzuk, mundua ez baita gurekin hasi, mundua ez baita gurekin amaituko. Bertso horiek zure poesiaren ikuskeraren muinetako bat definitzen dute. Aurrekoekin eta tradizioarekin izandako elkarrizketa eta eraberean tradizio horretatik aldentzeko eta bide berriak urratzeko kezka. Beti ere, esango nuke hori, apaltasun sokratikoz, baina beti izan dezun tradizioarekiko miresmena eta errespetua, baina eraberean, hor geratu nahi ere ez, baizik eta, tradiziotik nator hori ere banaiz, baina, nolabait, bide berriak edo bestelako bideak ere jorratu behar dira. Bai, nik beti gauzak esana izan ditut, baina beti errespetu handie izan diot esaten ez diren gauzei. Nola ikasten dugun, batzutan besten keinuekin, isiltzen diren gauzak, galdetzen ez direnak, nola askotan esaten ez dan gauza hori dela gauzarik importantena, ez? Eta hori izan da baita ere puntu baten nire ekin bat, ez? Ekinaldi bat. Esan da utzi behar dut, eta orduan idatzi. Poesia da genero bat permititzen dona modu ziur batean gauzak esatea, zeren eta poesia irakurtzera dijoana da zerbait ikasi nahi dolako. Ez da historia bat, kontatu pasadizo bat, eztabaida bat, baizik eta, batzutan persona batekin izketan hasten eta jutentza hurbiltzen, da kasi hitzein gabe, begiradakin ulertzen duzu, besteak zergatik ez dizun erantzuten. Eta hori da baita ere, poesia ere. Orduan, niri ahozkotasunak beti eman diten arreta da
nola gauza askoz ez dan esaten bai, baina ez dan ukatzen, ez? Gure etxeetan eta baita ere, euskal kulturan esaten dana, ez? Danik ez da esan behar, hoi sorgineko mentzien, danik ez da esan behar, eta ez danik ez da sinistu behar. Hori berdin pasatzen da, emakumezko askoren bizimoduan, oinazeak pasatzen ditun jendearen artean, familia askoetan egoten da nolako zurruntasun batean, ez? Orduan, danik ezin da esan zerbaitegatik, gure etxen esaten gaina. Zakit hori galdu da gipuzkeraz, baina gainak zer esango, ze, bueno, inor enteratu ez dedin, etxean borde behar da. Danik ez da esan behar, baina ez danik ez da sinistu behar, ez? Eta niretzako tradizioa izan da, kurioski, banik hainbeste irakurri dut, eta hain sinistu egon naiz, liburuetan asko ikasinko nola, nun momentu batean konturatu nintzen nik, liburuetatik gauza batzu bakarrik ikasi ditzaket, eta ahozkotasunarekin, euskal kulturarekin, nire gertukoen biziarekin gehiago ikasiko dut. Orduan, sentidu hortan, iruditzen zat, niretzako, ni txistule izan arren, folklorea ez dela importantena. Importantena da, hizkuntzari guri erakusten ikastea. Eta, bueno, pixkat hori da, oraingoa naiz, baina ni beti kalkulatzen dut, ni oraindik nire Birramonaren mundua ulertzeko gauza izan ditzake euskara dakidalako, eta baita ere, herri txiki batean bizi galako. Euskaldunak 11% bakarrik bizi gea eremu eman dezagun rural batean. Danak fabrikaz inguratua, baina, bueno, beste guztia, ja beste mundu klase bada. Eta nire, bueno, Birramonaren ganaino edo Birraitonaren ganaino ulertzeko gai bai naiz. Baina haiek ere bazituzten beste bi, eta haiek beste bi, ez? Zeak esaten zuen bezala Oteizak, ez? 80 amona dauzkagu hemendik aitzuluetara, ez? Nik ez dut aurre ikusten 80 belaunaldi beranduago. Baina uste dut oraindik, bueno, beste bi belaunaldi edo nereaz gain seme-alabena eta ilobena ulertzeko gai izango naizela. Orduan, gizartean ez da dana batera aldatzen. Batzuk asko aurretiago dijoazte, eta beste batzuk geldiago dijoazte. Baina, alde guztietara begira jarri ezkeo, danak gea lehengokoak eta gerogokoak. Zeak Barandiaranek esaten zona, jaso zuena, igual oain dela 300 urte, edo 200 esango zen, ez gara gure baitakoak. Ez gara gure baitakoak, nunbaitetik sortu geha. Eta, bueno, danak ere uste dut, konposizio hori egitea ona degula, iruditzen zat. Bai, nun batez ere gero ere, zure lehenbiziko izenburuetan, ez, badago hori, ez, iraganari, ez, espreski egindako lako, ez, omenaldi eta tono, ez, Osimeroko kantoriak, eta badago, ez, mundu horri nolabaiteko atxikimendu hori, omenaldi edo, ez. Kantuak, baladak, errefragoak, bueno, niretzako, bat aipatu dut Barandiaran, ezinbestekoa. Beste bat asko eren iztegia ere da, izugarria eta baita ere bere ipuiak eta bai. Netzako antropologiaren, euskal antropologia eta hizkuntzalaritzaren hildori oso emankorra izan. Bai, eta bitxeiten zen niri, gazteagoa naiz ezagutu ditu horiek, eta dakada sentsazioa da, nolabait gaur egun erabat aztuta azkagula, ez, Barandiaran, azkue, bueno, en fin, Satrostegi, Karo Baroja, eta pixkate, ez, belaunaldiaren ekarrian nolabait, ez dakit, igual dagoen besterik gabe, ez, lozorroan eta alako batean, ez, azeatuko dan, baina bai, ez, atezu jogunik, txikitan hain haundiak iruditzen, edo hain ze iruditzen dizkigun horiek, edo ez, bueno, nola denbora pasa eta gaur egungo gizartean ematen du hori, ez dutela lako garrantzirik edo. Euskeraz, guk aitu esaten dugu herrieraz, aditu. Aditu izan daiteke aitu, belarritik, usaia
usaia ona edo txarra aitu, eta bizkaieraz bada baita ere, aditu bada ulertu ere, ez? Eta hori da adimena, zentzuekin ikasten dana. Eta nik aitzen ditut nire aurrekoen esaldiak eta barrez. Eta adibidez, gehiena ikasin detena Barandiaranen gandik da, gaur egun hain importantea dan lekukotasuna emateari ustea. Euskaldunek beti jakin dute oso ondo, esaten badin badet, euri ari du, busti da. Euri ari du, bustita dago pertsona. Eurie ari omen du, adios. Hoi ez da pertsona horrek lekukotu dezaken zerbait. Eta jasotzen badezue Barandiaran da asko, eta hori dana omenka eta oteka eta ala ote da eta bostak edo izango die edo zazpiak ote dira edo hola. Eta gaur egun, ala izaten da, bai, Tokion 18 gradu da, ere? Eta nola dakizu, hemen pantailan dauket telefona, ez? Eta orduan, galdu eginda referentzialtasun hori. Eta uste dut, horrek ere munduan oso ezberdin kokatzen gaitula. Ez dakit ikusizuk. Bai, ez. Gero, aurrera jarraituz pixkat zure poesia langintzarekin, esan daiteke hitzak garrantzi berezia duela, zure poesian hitzak eta hitzari buruzko gogoetak, zehatzago esateko. Momentu batean adibidez esaten duzu, hitzak katibu izango dituzu eta hitzez mintzatzera beharturik, Gabeziako poema baten hasieran. Hitzekin eta hitz horien atzean eskutatzen den isiltasunarekin leian, nolabait zabiltzaten gabe, lehen igual esan dezunez, esaten den, esaten ez den horrekin, nolabait poesiak zabal dezaken utxunearen bila, alferrik esandako hitzak saihestuz. Esango nuk ere Holderrinen oihartzunak ere dakartzazula galdera batean, momentu batean galdetzen duzu poemetako batean, orduan poesia noiz galdetu beharra. Ikasi ez ditugun hitzak behar ditugunean adibidez. Eta egia da gero momentu batean lotzen duzu hitza zorionarekin, badago, konstante bat bezala, hitzaren inguruko, eta hitzak duen zentralidade hori, zure lanean. Bai, nik uste dut gure garaian mundua ulertu ezina zabaldu dela, hori Hannah Arendtek esaten zuen, ulermenaren porrota gertatu da. Karo, gare batean katolikoa etzana gutxi izango zen, aspaldi gehiengoa, baina gero izan geha abertzaleak, marxistak, feministak, euki ditugu ideologia nagusiak, baina ideologia horren galbae hartu ezkeo, oso zulo handiak zeuzkan. Eta orduan hitza, gure pentsamentua edo gure refleksioa, gure bizitzatik abiatu behar du. Baina sortu behar da pentsamentu bat gure buruari eutxiko bat diogu. Nahi badezu poema batzuk irakurriko ditut, laburrak horri buruz, uste asko naizela luzatzen. Denbora ahitzen deneran idatzi nahi dut. Ezeren segida beti asmakizun delako eta babesa soma ezina. Eta beste bat, pentsamendua suaren gixakoa da, egin batean. Suak materia pizten du, baina materiak agintzen du noiz itzali, noiz iraungi. Eta beste bat. Eta badakik hitzak zailtzen direna entzulerik asma ezin dutenean. Eta bihotzak gogortu direna taupadarik entzun ezin da. Holako xe batzuk dira idazteaz eta pentsatzeaz idatzitakoak. Gero, Lola Andresek antologiari egiten dion itzulpen ere antologikoa da, sekulako
ibilbidea egiten du zure poesian zehar, bai zure poesiaren hainbat gako eskainiz eta baita era berean zure poesia beste hainbat poeta eta sortzailerekin, elkarrizketan jarriz, ez? Eta hor momentu batean hitzaur horretan aipatzen du haragia, logosa eta hizkuntza, ez? Nolabait zure lanarekin lotuta. Eta Maria Zambranoren hitzak bere eginez dio Nola Andresek poesiaren bidez bakarrik hel gaitezkela soilguneko logos murgildu horretara. Poesia, ez, murgilduta dagoen hori argitara ateratzeko tresna egoki izan daiteke, ez? Iluntasuna arakatzeko zentzumen baten modukoa, ez? Ez dakite definizionekin, ez? Maria Zambrano bazuen, ez? El claro del bosque, ez? Eta era berean, ez? Instante hori, ez? Octavio Pazek esaten duena, ez? Espazio badan leku bat, baina nolabait hori, ez? Momentu baketean bakarrik agertzen den zerbait, ez? Bai, nik uste dut alde batetik dagola nola osatzen da gure munduaren ikuskera, batez ere, gaur egun dena mundua, dana txarra da, hoi bai, gutako bakoitza zoragarria, baina beste guztiak, baina mundu parragarri baten bizigea. Eta nola osatzen da hori erreferenterik gabe, gizabanakoa, bea bakarrik delakoan ona bizigarenean, hori da kezka bat, ezta? Baina badago hitz bat niri asko gustatzen zaidana. Eta da azala da, dana batera jarri dezkeo, niak horretzen txikitan, eutzen zien alfombra batzuk, behienak eta zabara, eta hauntzenak, eta dana zabaren zuen, esaten zen zer dago, ezta? Hoi da azala. Baina zer da gauzak esplikatzea? Da azalpenak ematea, ez? Eta zer da zerbait azaleratzea edo urraren azalera edo gure gorputzetik? Zer da azaleratzea? Bada zerbait barruan, gertaera jakin batzuen aurrean, sentitzen dugun ikara hori, egonezin hori, nolabait azaleratu egiten da. Era bat isiltzen denean, edo hanka bat hausten dugu, edo erren gehatzen geha, edo ez dakitzen dugu, nahi dezuna. Baina, batzutan hori azaleratu egiten da, ezta? Eta nik uste dut sentidu hortan, gizakiaren ardatza, badala somatzea, bizitzan gertatzen zaizkigun momentu batzuk, eta instante batzuk, lipar batzuk, garbi geratzen zaizkizu. Ezin dituzu ahaztu. Nola agian pertsona batetaz jabetu zinen maite minduta zen dela, eta nahiz eta ez esan 10 urtean, ez? Edo adibidez niretzako amatasuna izan zen beste puntu bat, izugarri mundua pentsatzeko modua azalera aldatu arazi zidala, ezta? Orduan, euskeraz gertu, da gertu egotea, baina gertuti dator. Gauzak gertatzen dira, gu gerturatzen gara gauza horietara. Eta gauza horiek gertatzen direnean, zerbait pizten da gure baitan, ezta? Nola biharrikin sua, inpresio egiten dizun gauza batekin, hori gertatu egiten da, ez? Orduan, gertera horiek dira niretzako funtsezkoak. Eta bida, nahi badima sortaz eginela, amatasunari buruz. Izan justo, erditzaren gaia garrantzi berezia duela zure lanean, eta atentzia ematen du, agian gaur egun horretaz jarduten duten poema liburuetan gehiago kontatzen da amatasunaren esperientzia, egunerokotasunaren ikuspegitik, baina zure kasuan zuk egiten duzu nolabait, iaia erditzea poetika berezi bat bihurtzen duzu eta sorkuntzarekin lotzen duzu. Eta gero atentzia ematen du ere nola poema batean aipatzen duzu hori, ez? Ama azkenean nolabait iaia zirkustantzia bada, ez? Sortzen dena, ez? Nolabait lotzen duzu, sortzen dena etorriko da, ez? Zu bakarrik zara nolabait horren bitarteko bat, ez? Eta bizkat ukatu egiten duzu neurri batean sortzailearen, ez? Ni hori, ez? Eta badakazu hori, ez?
bero, espazioarekin, utxunearekin, momentu batean ere esaten duzu erditzeak osatzaile eta osagarri garela sentiarazten baitigu, idaztea eta erditzean, txanponberaren bi alde gisa, agertuko balira bezala, Bai, bueno, ni nintzen ama gaztea izan, gaur egun ia gehienak ez dira ama gazte izaten, baina, gure garaian gu baino gaztexoak izaten ziren da, ni, nahiko atzen gehatutako egitako bat nintzen. Eta momentu batean orduan geratu nintzenen, halako inpresioa sortu zidan, kontuatu gabe orduan nago, eta inun olako liburu bat ordunaldian, eta izena zuen izen gabe direnak ordunaldi beteko kantoriak. Izen gabe direnak, hau da, nola umea jaio ondoren lehen bataiatu esaten zen, baina erregistratu esango da, baina, ez da, izena ematen zitzaion, baina nola aldez aurretik zutzako bazan. Zutzako eta normalean zure bikotekidearentzako ere, bai, gauzak normalak bali madia. Orduan, bazan, eta igual norberaren ere beti ez da hola, hori alde batetan utzita. Eta orduan konturatu nintzen, zertaraino familia izatea da gauza bat berezkoa, lorei pasatzen zaien bezala, guri esplikatzen zizun. Zer da, nola gatzen zea orduan da, bida, erlea juten da eta lorena juten da eta zuketzen den zer ikustenan, txikitan, baina, ala zan. Orduan, zeote da amatasuna. Honek aldatuko du zerbait nik sormenari buruz daukadan impresioa. Eta bida, bazegoen kontzeptu bat, beti asko arrokere egiten zitzaidan, ez? Artistak, anatuten zin artistak telebistan, ez dakiz zer da, firmatzen zuten, ez dakiz zer da, pentsatzen zuten, Jesus, hori ote da sortzea, hori sinatzea eta jutea eta etortzea eta mila argazki okitzea ote da sortzea, ala beste zerbait da. Eta orduan jabetu nintzen nire ordunaldi prozesu horretan barrena, gure gorputza zala gure pentsamentuaren ardatza. Eta ordunaldiak nire pentsakera aldatu zuen da. Nire badezu irakorreko ditut poema batzuk oso gustokok ditudalako. Ordurako uste bosten bat liburu lau ez dakizen baneuzkala idatzita, ez? Nago seguro, igual ez. Baina ikuste baietz. Barkau. Bueno. Ezagutzen nauzu nire baitan zauzkadalako, ez zara nire itxaropena baino. Ezagutzen nauzu eta bereizten arratsaldeak kimatzen ari den lorazainetik, mendietako elurra zurrupatzen duen egoaizetik, naiz eta nik ezin zaitudan nire bakardadetik berezi. Demografoek besterik badiote ere, ez etorkizuneko bakardadeak bildurtzen hauelako, baizik eta oroitaldian bakardaderik etzela jakiteak ernaldu zaitu. Eta bai, zilborrestea da bereziko gaituena. Kalea pasata beste etxe batean bizi izango zara. Denbora pasata beste garai bateko alaba izango zara. Eta hantxe, eta ordu hantxe ere, zure baitan izango nauzu. Kale, eta denbora, eta hizkera guztien ostean. Bakardadearentzako jasotako edozein aukera ere, umontzi bihurtzen da, umontzi. Hitz egiteko txanda guztietan, zure mututasuna ernaltzen da, zure mututasuna. Intimitatearen hazian zatoz. Eta ez. Intimitateare ez da baten kontua. Zure ostikadek ondo adierazten dute bakarrik naizen bitartean.
Beraz, sortu, zu sortzen zara, nire baitan baina. Ez dago sortzailerik, esatea daukaten nahi dutena idazle guztiek, ez dago sortzailerik. Ez ezagunari ixten etzaion espazioa bakarrik. Eta orduan, baitere, etorri zitzaidan burura, gure etxe inguruko esaldi bat, jainkoa bat eta bakarra. Eta pentsatu nuen, hoxe da aldea, gizakiak ezin garala izan inoiz bat eta bakarra. Jainkoa bakarra da. Bakarrik egonik, den bakarra izateagatik. Gu asko gara, askoren izanik bakarrik izan gaitezkelako. Gutxi horara, horra agertzen diran gauzak eta... Asko eta bat, eta ipatu duzula, badago beste alderdi bat, ere oso esanguratsua dena, eta da, pixkat, hitz aurrean alteridadea erabiltzen da ez, baina, bestek duten garrantzia, zure niaren eta osaketa horretan, gurekin bizi dira, gureak ditugu, basoetara zoazenean adibidez aintzinakoa zara, horra itzultzen diren guztiekin zara, hemengo eta horko, eta diozu, eta lurra ez da gurea, eta lurra hau ez da gurea, baina geu lur honetakoak gara hemengoak. Eta badago, badako barne izketaldi bat, bestearen figura horrekin, edo besteen figura horrekin, nolabait, ukatu, pixka poema horren ari, ukatu egiten dezu neurria da sortzailearen ze hori, eta eraberean, aldarrikatu egiten dezu besteek nola osatzen gaituzten gu, ez? Beti esaten da gu eta bestea, gu eta atzerria, edo ni eta bestea, baina bestea ere gu da, oso zaila da, eta nik azkenean bai pentsatu izan dut, eta sinistu izan dut, eta ikusi dut nire baitan, alde batetik gizakiak gaudela, gero dago natura, dago sortu dugun mundua, eta baita ere adinarekin ni izatetik iritsi naiz gu batean bizitzea, ezta? Gure baitan bizi diren guztiak, eta horretaz batez ere uste dut jabetzen zela bi bizitzako momentutan. Familia izaten dezunean, eta baditut nahi poema, ume gureak eta beste, eta maite dezun jendea galtzen dezunean, baina jabetzen zarenean, ni haietakoare banaiz, ez? Haiek badaude oraindik nigan, eta nik ere beraiekin jarraitzen dut, ez? Orduan, norberaren baitan nola zurrunbilatu gabe, zain bakoitzetik batean jongo da iragana, bestean oraina, bestean etorkizuna, ez dakit nola funtzionatzen duen horrek, baina, egunero erosketak egitea zoatzenean etzea hortara joaten. Baina, zerbaitagatik geratzen zarenean, eta zerbait horretan, zerbait erabaki behar dezunean, bai ala ez esan behar dezunean, zenbat gu ari dan elkarrizketan, ez da, gure artean. Gero, nik uste, bukatze aldera igual beste bi galdera. Ezkan bata, asko gustatu zizkielako poema batzuk pixka denboraren proportzioarekin jolas egiten dezun poema batzu badaude, esaterako 20 segundotan poeman, proportzioez mintzo zara ere 8koaz poema, horretaz eta zure emakume izaeraz, txoriak dira 9, bakterioek hartzen duten arimaren zatia 10, zenbakiek badutez, neurri batean zerbait magikoa eta logikoa aldi berean, ez? Nolabait, naturaren hizkerarekin bat datorrera, ez? Eta naturak pixu handia daka zure lanean, ez? Horrekin lotuta, ez? Geu ere natura gara, lur gara, ies egiten digun zerbaiten proportzio edo zerbaiten zati ere bagara, ez? Bai, izan bada osotasun bat, zerbait osoa, osasuna hori da, ez da? Baina, izateko, emakumeak
edo gizakiak, nola bituzteko, erditu egiten gara. Baina erditze hori, eta horregatik aipatzen da baita ere zortzikoa eta ere ez, erditze horretan ez dira bi zati geratzen, baizik eta zuk izan behar duen zerbait eta bera izango den zerbaitetaz erditzen zea. Baina zu etzea ezer gabe geratzen. Erditzen zarenean, etzea ezer gabe geratzen. Gehatzen zea, zu eta datorren guztia. Bestalde batetik baita ere, hitzekin asko jolasean eta halako batean jabetu nintzen, nire izpakinik joan, paseatzen, eta neuken, txoriak dira 9 beste izenburu batekin buruan desainan. Badakit, zergaitik idatzi behar dudan, eta zenbakiak ziren, da bat eta beste, eta 8 etorri zitzaidan burura. Eta antxe eginoa zen, eta bide zen, bida, beste tondo marrazkik oso txarra naiz, parragarri gaiztoa. Baina makila bat hartu, eta area bazan da, bi zero initun bat besten gainen, ez? Eta zain, bida, hor ze ikusten duzu, harri bat beste baten gainen, bi zirkulo, eta marra ite maio duzu zer ikusten duzu, eta erlea. Eta ligatzen badezu zer da, eta 8. Eta 8 horren simboloa jarrizko etzanik zer da? Infinitoa. Hoixe da bizia, ez da? Erlea da elemento mitiko bat kultura guztietan, hau da, gizakiak aurrera egingo zuen, seguru asko, txakurrak, otxoak ez zitulako, erleak ez zitulako, ez tia eta hori dana ematen dolako, baina baita ere, bazuelako aurrera begirako gogo bat. Gizarteak, orain kentzen ari garena, edo pesimismoarekin kentzen ari garena, ezta? Baina osotasun baten ikuspegia. Eta bai, gero hola initzela, bilatu nun goizuetako baserritar baten konjuro bat, txoriak dira 9, eta 9 ere da 3 berbi. Eta 9, bederen, bedera, hau bera, eta nolabait, bakoitza errotuko baliz bezala, ezta? Eta erroa da, aldi berean, erroa da, sustarra da, adibidez, ezta? Sustarra, arbolarena. Baina errotu da, baita ere, pertsona bat, tente egoten danean, gizatasun bat duenean, eta errotu matematiketan ere, 3 biderbi 9. Eta, zenbakiek, eta bat, eta bakar, eta bai, gero adibidez existitzen dira mundu esoterikoan eta zenbakien balioak, eta ni horretaz ez naiz ibili ikasten, sortu zaidan gauza bada. Bizakit, igual, nazko justu hori, 20 segundotan, edo, auki buruzko pasaizun enziklopedikoak ere, hori gaina lotuta dago. Bai, zemagarren horria. 126-garrenean, 126 auki buruzko. Gaina lotura, kaidia salbalgo horgintzak olki batera ipatzen dezu. Hori izan zanetako nik enziklopediak asko irakurri ditut, eta gero Arluxeten enziklopedia agertu zenean, Arluxeten enziklopedian Aunamendi ikusten zendunen jartzen zon. Enziklopedia sistematiko eta zaharkitua pentsatu non da, eta zuzaizea baitzen. Aulkia irakurri nun, eta aulkian bakarrik agertzen zian, aulki elektrikoa, hau da jendea erretzen dona, ez dakiz zer, baina ez du nahi ipatzen. Itxasondoko aulkia. Eta hortik ateraz. Bai, haupa, Jon. Bai. Alaxi izena do, poema honek. Aulkiei buruzko pasaizo entziklopedikoak. Bazen itxasondon, oker ezpanago, aulki berezi bat. Horren berezian non, baserri askotan emazteek erditzeko bertan egin baitzuten indar. Horren arruntan non, etnologoek katalogotu egin zuten. Bazen barnebilen jaioa entziklopediak oker ezpadio, idazle bat,
Marikaterin online kondesa, bere oroitzapenez baliatuz, novela historiko eta ipuinak idatzi zituena, harako 1680ko inguru hartan. Bada entziklopediako kerrezpadio, Auñamendi entziklopedi sistematikoa, gaien tratamenduaren aldetik desorekatua eta informazio zaharkituaren altxortegia. Eta izango da, okerrezpanago, euskarazko hiztegi entziklopediko agitz aulki hitzaren ondoren, akusatuen aulkia, ordezkoaren aulkiaren aurrean, akaso aulki goren eta aulki elektronikoaren ostean, eta agian bigarren argitalpenerako aurgintza ahalkia edo horrelakoren baten berri emango duenik. Bueno, ironia guztiarekin idatzean, noski. Eta gero, Zaiten zuten? Oian beltzean Alemania aurkitu zutela bat, eta beste izatxo. Gure kaleko bat zarri, gure eman etxera. Bai. Hain arrunta zan, non bazterre dago zan. Ez badakit, hori badakit, baina dago ale bat, esan nahi dut. Aulki bat, hola, taburete moduko bat, ondie, bere eskuleku ondikin, eta zuloa zuten beran. Orduan, emakumek erruten zuten, umea, beraka, etzaukaten, enbeste, etzan bainera baten ere, baina etzan oian indarrein ez bezita. Hori da modu naturala, ez? Eta gero, behartu egintuzten etzan da eta batzutan lotuta izan. Hanka lotuta behintzat. nahi bez igual, barkatu. Ez beste hau ere 20 segundotan ere guztu. Bai, zemagarren. Hau, 120garrenean, pixkatatzeago. Bueno, hau ere beste bat zenbakiekin. Bueno, zenbakiekin da, zientziarekin da ere, poema asko idatzi ditut. 20 segundotan. 2153. Horrian datorren, eragin bikoitzeko lurrin makinaren funtzionamendu eskemari begira jarrita, behar dudan denbora baino laburragoan, suntsitu zuen 7,2 graduko lurrikara batek Kobe hiria, 1985ko urtarrilean, 20 segundotan. Askok malkorik isurtzerik ere izan ez duten egun 20 segundo horietan. Lur muturrek itsasoaren besarkada bakoitzean nahiago duten 20 segundo horietan. Esperantzaren eklipsea inoizkoa bihurtuko den 20 segundo horietan. Eta gero, bueno, bukatzeko, eta gero, nioien igual, poemaren bat gehiago irakurri zakezu, eta hitzare zuei emango dizuegu, zerbait galdetu nahi izan ezkeo, pixka galdetu nahi izun, itzulpenari buruz, ez? Nolako izan den, alegia zeure burua itzultzearen prozesua, ez? Eta nolabait, bi hizkuntzen artean zubilanak egin behar izatea, ez? Bagian, beti esaten da poesia, hain zuzen ere, itzultzeko zailena dela, ez? Nolabait oso lotuta dago hizkuntzaren soinuarekin, hizkuntzaren doinuarekin, pixkat nolako izan da, ez? Hori, zure burua ataka horretan jarri behar izatea, ez? Asko luzatzen ez eta saiatuko ez labur hitz egiten, baina gure aurrekoak elebakar asko ezagutu ditugu, guk ezagutu ditugu elebakar asko, gure Osai Baizebak, Aiton Amonak, Euskaldun bakarrak ziren. Eta gu gea elebidunak, gutako batzuk, gaztelera dute nagusi, baina gu gea elebidun eta euskera dugu nagusi. Nik nire burua ezagutzen dudanetik irakurri dut asko, eta erderaz irakurri dut gehiena, euskeraz irakurtzen hasi arte, baina hala ere gehiena. Baina idatzi dudanean, automatikoki
esan behar nona, esaten non, pentsatzen nun hitz bat edo bestea, baina nire baitatik euskaraz ateratzen zen itzuli izanaren sentipenik gabe. Eta gero, euskaratik gaztelerara itzuli izan naute, eta beste hizkuntza batzuta ere, eta konturatzen nintzen euskaraz bihurri xamarra zana, edo, zehatza, hitzen ordenagatik eta hola, erderara itzultzen zutenean asko simplifikatu bezala egiten zutela. Argitu egiten zuten, ilunak entzen zioten. Eta orduan, nik erderatik itzuli dudanean, normalean, itzultzaile guztie bezala saiatu naiz, erderaz esaten don hori, euskeraz ondo jarri behar dut. Baina ezin dut jarri esaten ez duenik. Erderara itzuli nituen, liburu honen aurretik beste bi, eta batez ere txoriak dira bederatzik eman zidan lana, eta orduan konturatu nintzen, nik euskeraz eman ezakeela nire liburuari buruz, nik poemantan zer da garrantzizkoena dena, zer da esan gabe utzi behar dudana. Ez bakarrik esan nahia, baita forma ere. Euskeratik gaztelerara, eta gazteleratik euskerara alde berdina dago. Baina nik erderatik euskerara automatizatua dut. Baina euskeratik erderara, lan handia egin dut, baita batez ere gazteleraz kasu honetan, irakurtzen dutenek gazteleraz ere printzak eta txinpartak izateko, ez? Eta hitz bat bakarrik aipatuko dut, gabeziak. Gabeziak da nire poema liburuaren aurreneko izenburua. Nire aurreneko poema liburuaren izenburua. Eta gabeziak ni idatzi nuenean ia inorketzuen ez zuen erabiltzen hitz hori, baina gero agertu zen nire liburuan, eta izenburuan agertu zen, eta zerra piztu zen, ez? Eta kuriosoa da, erderaz itzultzen hasi nintzenean, agertzen zitzaidan ausentzia erderaz bezala. Edo bestela baita ere, erderaz, ausentzia, o karentzia. Baina ez zen karentzia eta ausentzia nik esan nahi nona? Ez zen? Eta hain dara denbora gutxi begiratu non iztegian, eta gabe hitzak, euskara klasikoan, gabea da pobrea. Ez zer ez daukana da, gabea, ez daukena, ez da itonen semea, da gabea, pobrea. Eta gabezia ere da, beste zerbait, ez da ausentzia, ez da falta izan lehike baita ere, baina baita ere pentsatzen nun gabezia badala ere, norbeak osatzeko falta duen hori. Orduan gazteleraz aurrena idatzi nuen batzutan ausentzia, bezatutan karentzia, ez zitzaidan gustatzean, eta azkenean itzuli nuen zer, sin zer. Eta pentsatu nuen, izen gabe direnak hor dago, eta orduan batzuk ez, eta zergatik edo zu idatzi ausentzia edo ez dakiz zer, nik euskeraz tradiziorik ez zeukan hitz bat esan banun, eta normala balimazan, gabezia, tristezia, pobrezia, ez? Ez dakit, zergaitik ez dut erderaz asmatu behar, nik esan nahi dudan hori ulertarazteko, ez? Orduan, hori da, adibidez, beste baten liburu bat itzuliko banu arriskatuko nintzaketekena, ingo nun ohar bat, esan ez bida, bizkuntzatan ez dago gauza berdina, baina erderaz idatzi dudanean, hola egin dut. Eta hori da pixkatagian poeta eta autore izatearen abantaila. Igual asko hitz egin dut, da? Nire ez poemaren bat, hola pasu zerbait irakurri? Bat irakurriko dut. Bale, eta gero... Eta gero ez bali mazeraten nazkatzen, honekatzen. Lehen haitxu geha, bat gehala, asko gehala. Eta da nire poema asko estimatzen dudan poema batzuk tokatzen dira, oraindik harrapatzen zaituztenak. Eta ika dago idatzia. Hori niretzako gauza oso importantea. Bai, poema askotan. Bai, eta iritzi artikuluak eta idazten ditunean dara, ia beti itano femenino erabiltzen duen. Nire larruan agon. Eta nire larruan agon. Eta ura nire larruan zagon, mundua zagon larrupean. Eta batzutan mudatu nahi geninake larrua, sugeak bezala egiteagatik, mudatzagatik. Eta arrastaka ibiltzen gaitun,
larrua nola urratu, bidean nola erratu. Nire larruan nagon, eta hire larruan nagon, eta haren larruan nagon. Mundua zagon gure larrupean. Eta beste batzuetan, mudatu behar dinago larrua, sugeak bezala izateko. Nik, ik, ark eta munduak gura dugu eta larrupe bera. Larruak biltzen duen haragi egina. Ba, bueno, hortantxe. Jarkatu. Bueno, ez dakit norbaitek galderaren bat daka, edo komentatzeko zerbait, edo liburu irakurri ez dute eta bueno, zer irakurketaren zerbait partekatzen ez dute. Tere, aipatu duzu nola hasi zinen, Gabezia liburua Kriseleun atea zuenula, 19 urterekin, pixkat gazteago zelarik idatze zenula. Gaur egunean, hemen atzean jende gazteare badakagu, agian horietakoren batzuk idazten dute, beldur bat izango dute idazten badute argitaletxe baten gana juteko. Lehendabiziko galdera, Kriseilusa aparte beste nonbaiten gana juntzenean edo lehenengoak onartu zizun? Bueno, lehenengoari kostatu zitzaion onartzea, baina onartu zen. Gero, beste bigarren da hirugarren liburua batera argitaratu ziren saria jaso nuelako. Eta gero, halako batean, bueno, Susa ere, anibili nintzen sortu zanean Susa eta hola. Baina Bergara lan egiten nuela Txema Larrea lagunak esan zidan. Etorri behar dezu eta Pamielan argitaratuko zaitugu. Eta argitaletxe asko zeren, nek asarpertxatu nuen, bida, Iruñan dagoen argitaletxe bat eta euskeraz ere argitaratzen duena, hantza jungo honez. Nez eta Donostian, bazuden aukera juteko. Eta antxasi nintzen da, normalean olaxe argitaratu izan dut. Eta gero gazteleraz eta ere, etorri direlako eta esan didatelako, zurekin argitaratzen. Nik kasu hortan, egizateko 19 urtekin hasi nintzen, eta ez ditut urtean, ez dut urtean liburu bat atera, ez nahi, balin modozkat 13 poeman liburu eta beste 3 saiakera, ez nahi du, igual 3 urtetik behin argitaratu detela, ez detela argitaratu. Baina sortu ala eta batzutan, azken bolada honetan, jendeak eskatuta itzuli dut. Ez dakit erantzun dizudan. Bueno, Tere gaztearek beldurra izan zuen, nola egin dituzun, nola usartu zen joateko, pixka bat, gehien bat erantzuna jende gaztea hori begiratuta, lehenengo lanarekin juteko asmotan dagoen entzat. Bueno, horrena joan nintzenean, Aranburu Altunarena joan nintzen. Eta ninen hartu ere egin, uste dut. Liburue bidali non, garai hartan makinaz egin zan, da hola, bidali non. Da gero asko deitzen nion telefonoz, gutxiten hartzen zidan. Baina bintzat argitaratu zidan. Eta gutxi gora bera, nahiko edukazionez esan zidan, bidazema liburu dauzkagun Kriseilun, da eman zidan, liburu pilo bat, guk ez genduken dirurik, eta oso ondo irakurtzen da irakurtzen. Eta irakurri nunen Zulaikarena, pentsatu non, kontxo, hau balin bada hizkuntza maila, hau nik badauket, hau nik esan nahi nuna esateko, ez berak esaten zuen esateko. Baina ia pixkat ausartu egin nintzen. Bigarren pausazia izan zen, kasualidade bat munduan, eman ziatela kritika saria, Espainia mailan. Eta eman ziaten, eta horrek Kurribig delako bat, Baskonia eta idatzen zuena, eta etzan edo zein, Kurribig, orain ez dakit, orain zein izan deiteken. Eman ziren ondoko egurra eman zidan. Pentsatu, ode egurra, nieko ni kontesta behar diot. Eta kontesta union, kostata, eta esan nuen, ez ziaten argitaratu nahi, erantzuna, kontesta nuen, eta orduan pentsatu nuen, nikoen jakin barra dauken, nik itxindetena, ondo dagoen ala, ez, eta aurkeztu nintzen literatur sariketa batetara. Ikaslean nintzen, da diru ere behar non, eta aurkeztu nintzen. Eta aurreneko urtean, eman zioten ere liburuari aksesita. Eta pentsatu nuen, aurreko urtean Joseba Sarrionandiak irabazi zuen
saria eta akzesita eman zidaten urtean Daniel Andartek. Ez, Daniel Andartek ez gaizki esan de Xuberoako beste bat, bueno, beste. Nez akoraz. Baina gu ere, ni baino gehiago da. Eta orduan, bigarren urtean aurkeztu nintzenean, irabazi non. Eta ia, orduan ezagun nahi nintzen eta, bueno, gero ia, sartu nintzen eta nik uste dut, zuk egon behar dezula ziur zerbait esateko daukezula. Eta baita ere behar dituzula lagunak aldamenean esateko zerbait aizu eta zu redikuloa egin. Behar dezu baita ere bakarremat editoreak egiten du lan, adibidez, Aramuru Altuna, klaro, nire, 17 urtekin junitzen. Ez da egit, umeko eskorba nintzen, institutua bukagabean nintzen, gero ja. Eta gero erresa izan da niretzako. Baina baita ere, beti ez pentsa, liburu bat ateratzeak, esan nahi do, zuk uste dezula liburu hartan zerbait esaten nahi zehala. Eta, bueno, ez zela lotxagarri gatu behar. Ez dakit nola esateko, bere buru defenditzen dola, eta hori, nik liburu asko dauzketez ditudanak argitaratu. Haitxu nahiz, baina ezin buka, utzi, aspertu. Haitxu, eta in. Gure haitxek eta gure amak esaten zuten, haitxu bakarrik ez, in. Haitxu bai, baina gerarako batean, in. Eta hitzen dezunen, defenditu. Aipatu duzu, jaso zenula saria. Bai. Garaiaietako sariak nire ustez balio zuten bideak zabaltzeko, ateak irikitzeko. Gaur egonekoak balio berdina dute? Sari batzuk beste baino gehiago nik uste dut, baina bueno, nik uste dut probatzeko bide badala, ez? Eta ez da egizateko literatura badirudi lehiazkanpo egon bar duela, ez? Baina euskal selekzioa oso importantea da. Eta pilota partiduak, zortzikoak, laurdenak, ez dakit zer, finalerdiak, danak lehiatu egiten dira eta. Bueno, beste gauzatan ere, aldezun moduan, zure tokia bilatu behar dezu. Ez dakit. Zertaraino ematen duten sariek, ez dakit. Uste norberan alakoa dene badela. Izan ere, leia gidoia kide, osimologia ez da, edo... Bai, segur asko. Leia kide. Baina, bueno, badira kirolak ere taldean egiten direnak, segun, ez dakit. Ez nik, horatzen dudana da, niri egintzen idan, poemali bururik dezentezkoena edo, urteietan, larogeita aurrena zurgai aldizkarirako, larogeita zazpio zortzian edo, gero milizia sortan atera genuen, poema liburuan, eta oso eskuzabal, eta gero hori, nik ia uste nun gehienak lehitutan itula zure, baina nik azpimarratuko nuke zure intimismoa, eta baina aldi beren baita ere elur malutak zenbat etxaiak hainbatago edo poema baten adibidez goratzen naiz. Ahaztu gabe euskal tradizioa eta hori dana, baina ekarpen berriak edo eginez. Hoxe esango nuke. Mila esker. Gainetik esan da. Mila esker, Jon. Bueno, ez dakite besterik ez dago, nahi zu bukatutzat jotzen dugu, poemaren batekin edo besterik gabe... Nahi dezuena. Bueno, zuek zen nahi dezute. Beste poema bat eta horrekin itxi. Bueno, zortzikoaz irakurriko dut. Bueno, igual usi xamak zortzikoa. Ez beste bat irakurriko dut. Bueno,
Lehen aipatu dugu baita ere, bizia, heriotza, hori dena, eta a ber, topatzen dudan. Eta beste gauza bat, segurulan etzan aldekizikoa izan esan zuena inork ez du sortu egiten zaigu. Zeratik idatzita zenuen. Bai. Aber bilatzen dudan, zeitun gezurre dirudi, eta dana markauta dauzket, eta baina ez du bilauko. Bueno, hauxe. Bueno, batzutan norbait hiltzen zaizunen eta, ez? Pentsatzen duzu heriotzaz eta zure gabeziaz. Baina beste batzutan baita ere pentsatzen da, bueno, eta ze izango da nerea, eta ze izango dira nere ondorengoak, eta nola izango da. Eta orduan, hor, pixkat, gure ondorengoei buruz eta pentsatuz, poema hau idatzi nuen. Euriari badu, zuen malkoekin hastuko da. Eta mela eginda, hegaldan aitzekela pentsatuko dut. Ez, pentsatzen dut orain. Aukera izango dela artean, senez sentitzeko, berriz sortuan aitzekela amaren sabelean, euriari badu arratsalde horretan. Eta goiza bada, edota egun argi bada, eta zeru garbian aizegoa, askana zazue, zeru garbirantz. Ezeia zue, juteko lasai eta libre, horbela bezainarin, eta izatearen arintasunari egiozue ufada. Xaboi Pompei bezala irriz, zeren eta zer da nekearen ondoren, ez ere za baino hobe. Zer atxeden aldiaren ondoren, loa baino gozoago. Utz nazazue beraz, amets besterik ezten horretan kulunkan. Utz nazazue izatekotan, gertakizun izaten berriz, eta urteon morkotxetik askatzen egoa badabil. Goiz edo ilunabar edo gau oskarbian, kulunkan lurrera erortzeko beldur gabe. Eta har zaitezten neu azten, lehenago irisnadin etorkizunera eta gertakizunera. Zuentzat azken aldikoz nitzenari lokartzen utziz, azken egun horretan. Bueno, mila esker, gaur atxalde giroa izugarri zen, hone etortzeko eta etorri ziatenak emezi duzu, gure eskerra, eskerrik asko baitere, Aritzek egin duen sarrera, hoi baina askoz luzeagoa, baina ni tematu itxen izizketan da ez izkiot utzi galdera guztiak egiten. Eta, bueno, mila esker koldo Mitxelenako partaidei ere, eta, holaxe, pozten naiz zuek ikusi izanaz.